Da, lau urteotan aurreko bidetik segitzia, hau da, prozesu honetan sakonduz, usurbil gero eta borobilago eginez, eta hori egiteko modua bidea da parte hartzea. Orduan, programaren ardatz nagusia gure egiteko modua horixe da. Hori esatea erresa da, parte hartzea dela gure modua, besterik da ordea hori nola egiten den, horretarako baliabideak eta aukerak eskaintzea, eta horrek bi osagai behar ditu. Batetik herritarren aldetik gogoa, parte hartzeko gogoa, eta bestetik udalgintzan bete-betean ariko garen aldetik ere hori onartzeko eta horren arabera jokatzeko prestasuna. Guk, EH Bilduk, uste erakutsi dugula orain artean ere horretarako badaukagula nahiko gaitasun eta nahiko trebezia eta aurrerantzean ere horra jarrituko dugu. Gainotzean zer? Aurrekoan ere dela plazan egin aurkezpenean esan genuen koloretako usurbil nahi dugula guk eta kolore horiek bakoitza bere esalaiarekin izango direla gure programaren ardatz nagusi. Orduan, adibidez, kolore morea esaten dugunean, parekidetasunaz hitz egiten dugu, alegia gizon eta emakumeen arteko berdintasunaz, alegia eredu patriarkalari bizkarreman eta beste eredu bidezkoago bat eraikitzearen beharraz, eta hori guztia egiteko proposamena da lehenengo berdintasun plana egin dugun bezala, orain artean, hemendik aurrera ere, bigarren berdintasun planaren bidetik, ekintza zehatzak eta gauzatzea. Beti ere, mugimendu feministak markatzen dituen ildotik elkarlanean arituz. Beste ardatz importante bat, kolore gorriz margotu duguna da tokiko garapena. Hor, esan beharra dago, guretzat edozein garapen modu ez dela baleko. Eta hor, kontra jartzen diogu gure garapen ereduari bete-betean neoliberalismoak edo kapitalismoak edo markatzen duen garapen sozioekonomiko basatiari. Guk ez dugu nolaraiko garapenik nahi, gure ustez beharrezkoa da garapena modu justo eta sozial batetik egitea, baita garapen feministatik egitea, eta horrek eskatzen du azken batean beste eredu batzuk, adibidez eredu kooperatibista edo eramatea aurrera ezta. Hor, iruditzen zaigu esperientzia oso aberatsak egiten ari direla gaur egun, han eta hemen, eta horietatik ikasiz, usurbilen ere horrelako gauzak egin beharko genituzkela. Horretarako daukagun tresna nagusia da eskualde mailako tokiko garapenaren agentzia, eta horrekin hori martxan hasita dago, iruditzen zaigu legealdi honetan agentzia horren indartze bat, sendotze bat eman beharra daukagula, eta horrela lortuko dugula bertako produktuak eta bertako enpresak indartzea. Beraz, nolabait herritik hasitako garapen sozioekonomiko bat nahi dugu, eta garapen hori irizpide justuago eta bidezkoago batzuen bidetik eramatea. Beste ardatzak, gizarte arloa da, gure ardatz nagusietako bat, ez bakarrik usurbilan. Oro har esango genuke Gipuzkoan ere 4 urteotan EH Bilduk erakutsi duela gizarte gaiekiko sentiberotasuna. Adibidez, Xabier Olanok aitatu zuen gure aurrekontuaren Gipuzkoan ari naiz. 47% dedikatu zaiola gizarte gaiei, eta hori guretzat benetan eredugarria da, garrantzitsua da, eta horrela lortzen dugu azken batean, gizartean denei modu universal batean gizarte zerbitzuak eskaintzea. Izan ere, gizarte zerbitzuak ez baitia karitateko gauza da. Behar dutenari ez dugu karitatez gizarte zerbitzuak eskaintzea, baizik eta eskubidea da, eta eskubidea delako denok daukagu eskubide hori gauzatzeko eskubidea. Beraz, usurbilen ere premia larria dutenei eskago zezkie gizarte zerbitzu guztiak. Eta horretarako beharrezkoa da ogasuna modu bidezko batean egitea, alegia beste neurri batean, beste modu batean esan da, gehien dutenek gehiago jartzea. Horrela, kutxa publikoa edo txetxo publikoa zainduz lortuko baitegu gizarte zerbitzuak eskaintzea. Arlo sozialean, izan beharrekin ez dago, zaharrei, gazteei, begirunez begiratzen diegula, beren autonomiatik, beren autogestiotik, udala presto udala elkarlanerako eta bidelagun izateko. Bestalde, ingurumenaren aldetik,
ingurumena aitatzen dugun bakoitzean, egia esan da, herripara ateratzen zaigu, zer nik uste usurbilen asko daukagula egiteko, baina usurbilek orain artean egin du bidea benetan eredugarria izan dela. Adibidez, hondakinen kudeaketan, iruditzen zaigu jauzi kualitatibo bat eman dugula, jauzi kultural bat eman dugula, benetan orain dela 8-10 urteko ikuspegitik ona heltzea sekulako aurrerapena izan dela, eta horretaz, indako bidea zaharro behar dugula. Ez dut gainera nik esaten usurbilak gisa, ikusi besterik ez dago, bai Europatik eta baita aurrekoan Espainiako Telebistan ere nola goraipatu zuten usurbilen egiten ari den lana. Orduan, horrekin hori ez da aski egindakoa, aurrera egin behar dugu bide beretik, eta gaur egunean ikusten dugu zero zabor bidean oraindik badauzkagula gauzak egiteko eta legealdian honetan saiatuko da. Kirola, kultura dira gure beste kolore batzuk, eta horretan demokratizazioa azkotzen dugu, modu aktiboan egiten dugu kultura eta kirola, eta uste dugu usurbila badula nahiko indar horretarako. Orduan, bai kultura elkartekin, bai kultura eragilekin eta kirol eragilekin ere elkara garbitzeko prest gaude, ez diegu salduko ezalako gure estiloa, kirol instalakuntzetan eta azpigituetan eta sekulako gozak egingo ditugula, beste batzuk dioten bezala, ez baita realista, ez baita momentu honetan garaia inbertsio handietarako, egin ez dagoenez, bai ordea, elkarlanaren bidetik iruditzen zaigu gauza asko aurreratu ditzakegula eta horretan saiatuko gara. Hauxe nire laburpena, uste baino muzea bat, ez